dira. Ez ezin du. Ezin da tontakeria. Horrela da eta ketxo! Ez egin da zurik aizea. Zergatik ezin naiz neska batekin maite mindu. Noski alduzula, hori zure nortasuna da. Mila esker Imanol, lagun hona zara. Baina zergatik ez dute bestek ere hori ulertzen. Ez da nirezkoa. Ez da, maitasuna poztekoa da eta. Bazkaltzeko ordua da. Bai, guazen. Kaixo, etxan nago. Kaixo bihotza, erosketa batzuk egin badira. Hori gabe egitu gara eta hori arra. Koskorrak besterik ez adera. Joan galtzara zuetara. Lazatan aldere egin nago. Bai, nire bai, baina erosketa ez dira beraiek bakarrik gure zukarean iritsiko. Eta arantza pasatzen ari nahi. Ezin ditut bigoza batera egin. Dos barkatu, arrazia duzu. Olioa eta mi ordua. Bai, hori da mila esker. Mi esker zuri oren txarte. Kaixo, izea. Kaixo aita. Zer duzu, gaixorik azaude. Gaixorik zaudela? Kaixo ma, ez nago gaixorik. Triste nago. Zergatik zaude triste? Lagun batzuek ez nautelako naizen bezalakoa onartzen. Nola zergatik ez, zer onartzen ez dutena. Neska batekin maite mindu naizela. Zer? Neska batekin? Aiene, nolako disguztua. Aita, ama, baina... Ez da maite zeita, txori buruarako. Aiene. Bai? Kaixo Imanol. Triste, oso triste. Liburu bat, ados, plazan elkartuko gara. Oraintxe arte. Kaixo, izea. Kaixo Imanol. Triste zaudela. Bai. Odeietan doni zure lagunak dira, orain edo gero onartuko dizuti. Bai, baina ez dira odeietan hori bakarrik. Ama eta aita ere haserretu egin zaizkit. Aiene, haze justizia, baina beraien alaba zera eta baino. Eta onartuko zaituzte. Ez dakit. Ikusi aurrean ere esan dizudan liburua. Injustiziaren historia. Bai, entzun. Mila bederatziren da gero. 19 urtera arte neska batekin. Maitemintzea edo mutil bat, beste mutil bat maitemintzea debekatua zegoen. Debekatuta? Bai, entzun. Izunekin zigortua zen eta baita kartzelera ere. Baina ze arraio, zoratuta galtzeude. Bai, harako justizia. Utziko alitazu liburu etxera eramaten irakurtzen bukatzeko? Noski hartu. Bazkaltzeko ordua da. Bai, guazen, berandik itxiko gara bestela. Gero arte. Gero arte. Aita, ama, etxean nago. Injustiziaren historia. Neskekin eta mutilekin maitemintzeko eskubidea dutela aldarrikatzeko lehenengo manifestazioa 1997 urtean egin zen. Manifestazio horiei esker gaur egungo egoera ez da larria, baina manetik ere historia ikasko du ikasteko eta gizartean lantzeko. Liburua garriztakan arama! Nonde montre nago? Kalean nago! Zein kale da hau? Ez dut ezagutzen. Manifestazioko kalea da hau, liburuko kalea. Baina, utxik dago. Kaixo. Manifestazioko kalea da hau, ez da manifestazioko kalea. Manifestazioa? Uste dut gaur ez dagoela inolako manifestazioa. Zer manifestazioa izan dezala? 1977 manifestazioaz, noski. Beitu, argazki erakutsiko dizut.
Aiene! Gure etxeko sukaldea da eta! Bai, iraganetik etorretako horietako bazea. Iraganetik? Bai, iraganetik. Zenbadaren urtean zen elkarrekin egin horretik? 2017 urtean, noski. Orain 2026 urtean gaude. Ze? 19 urte aurrerako da eta? Ez lagundu, liburu bat irakurtzen hori zitik. Eta bat-batean kaloretan aurkitu dut zure burua. Bai, hori da. Eta zer bideak ere kezkatu zaitu. Ba, neskekin eta mutiekin maitemitzeagatik zigortuak edo kartzelaratuak izana. Bardoan horren inguruan ikasteko beharra duzulako ikarreteko liburua. Ez kezkatu. Nola duzu izena? Aizea. Ni nik ez dut. Kaixo, mentira. Kaixo latzana. Aitor, hau aizea. Aizea hau nire mutilaguna da. Aitor da izena hau. Mutilagunak zarete? Bai. Kaixo, lasai nago izan. Kaixo, Aitor. Bai, uste dut lasaiago nagoela dagoeneko. Guazen plazara, lagunekin elkartuko gara da. Bai, gozen izan. Gure lagunak izanutuko dituzte. Aizea. Aizea? Etxana ez daude? Kaixo, Lastana. Kaixo, bihotza. Lurez ere gura da batxoren zuen. Ez dakit Iñaki, baina agian ez da liburua. Nola? Zergatik da liburua. Lurez bezere zizela liburua neska batek egin nintzen neska. Ba, ez dakit agian ez. Nola ez ez? Zer da ordua? Iñaki, gure lagun maitemindu egin da. Ez dakit nuke postu beharko. Baina neska batekin Lurez, neska batekin. Bai, badakit Iñaki. Benetan gara zara hori. Noski dira ez ba. Neska bat ez dira beste neska batekin maitean ditu. Iñaki, gure lega da eta beturtuta dago. Eta zerbaki dago beturtuta. Maitemindu egin lako aseretu garelako. Ez da bidezkoa. Gogoratzen baduzu maitemindu ginenean zein imposible den. Eta gure lega berdinen berezi. Lourdes, ez eta ez. Bidegabekeriaren historioa. Mila bederatziehun eta hirurogeita hemeretzigarren urtera arte, neska bat beste neska batekin maitemintzea, edo mutil bat beste mutil batekin maitemintzea debekatuta zegoen. Izunekin zigortua eta baita kartzelaratua ere. Aiene, hauek bai zitala, nolako bidegabekeriak. Ai! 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 Nonde monten nago? Udaletxe bat ala hori, baina zein udaletxe? Ama? Aiene, aizea, posten naiz ikusteaz. Ez ez zaude aserri. Ez, ez nago azare. Zuzara azerreko tiko eskubide duzu. Barkatu lehenera gutxi dudan mugratu neskaz. Mila esker ama. Nik azpertu du. Ama, hauek, Mikel eta Aitor dira. Kaixo, Mikel, kaixo, Aitor. Kaixo, Andrea. Iraganeko bi bisitari. Iraganeko bisitaria? Bai, ama, gu gara iraganeko bisitariak. 2026 urtean gaude orain. Zer? Bai, lasai egon, Andrea. Bai, ama, lasai egon. Guazen plazara, gure lagunak izan egongo dira. Lourdes? Lourdes? Lourdes, aizea. Lourdes, aizea. Injustiziaren historioa. Ai! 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 Nonde montre nago? Hau plaza bat da. Baina, zein plaza? Mikel eta Aitor ez dira oraindik iritsi. Pixko bat berantzutuko zuten agian bai, beste iritsiko dira. Kaixo, bikote. Kaixo. Zein plaza da hau? Galdogintzara dena? Bai, antzeko zerbait. Aizea, Lourdes. Aita? Aiene, Iñaki, zure etorkizunera etorri zara. Etorkizunera? Bai, bihotza, 2026 urtean gaude. Zer? Lazer, Juanma, ez laritu. Bidegabekeriaren historiak ikasteko beharra zenutulako ikusitaren dira. Ara, horrean nizogonen eskuzioa. Lasai egon, hola, ikasi bat erkatuzen zuen ere itzuliko zaren. Ez zarete lehenengoak etortzen. Ez, tartera iristen zuen bezalako beste batzuk ere. Injustizia batekin arazoak dituztenak izaten dira. Gure laga laguntzeko bidali gaitu liburuak.
asko izan dut. Nahi du alzara zu eta ni hori nahi dut. Barkatzen. Ez dakit. Iñaki, gure alaba gure respetu oso merezi du. Ez du gure alaba ez du gure xarraren zigona merezi. Ez du gaiztakeriarik egin, maitemindu egin da. Aita, asko zederragoa izango zen nire maitasuna zurekin elkarbanatzeko aukera izango banitu. Bai, sentitzen dut bihotza. Neskekin eta mutiekin mantentzeko eskubidea egiten da aldarrikatzeko lehenengo manifestazioa 1997 urtean egin. Manifestazio hori egiten gaur egungo egoera ez da inaldeko, baina oraindik ere historiatik asko dugu ikasteko eta gizartean lantzeko. Konturatzen? Bai, baina 2008 urterako gizarteak lan handia egin du eta gizartean hartzen da Aitana eta ni bikoteak izatea eta Aitor eta Mikel mutilagunak izatea. Mutilagunak zarete? Bai. Haienek, ingurua mugitzen hasi da, zuen gaurrak egizteko ordua da. Oso onkiatzea mantendu izan zuzure eskubidetan. Eskerrik asko laguna. Agur! Haienek, azezora joan. Eta ez daizkizu sozial mediak gustatzen ala? Beti zan nahi duzu, jolas partida joan, eta gainera umarkak erako zaigu. Eskolara ordua da. Bai, egia da baina zuzu bazkaldu. Lasai ama. Iraganeko bizita celebre honek tripa baite didala ematen du. Bai, nire berdin nago. Eta norekin egon eskolan, neska politari ikusiko alduzu. Aita, ez izan txori burua. Barkatu, bihotza, segi eskolara. Ala maite mindu zaigu. Bai, ez poza. Gaixo, neskata mutilak. Pozik dirudizu. Bai, oso pozik nago. Posten ez zutaz. Mutilak, loturapiko batzuen moduan portatu zarete, baina prest nago beste aukera bat emateko. Ea aukera hau aprobetxatzeko gai zarete. Nola? Ongi esan naizea. Begira, ni neska batekin maite mindu naiteke zuek onartu alarez. Barkatu ezea, tontolapiko hutsak izan gara. Neska bat beste neska batekin maitemindu dezake. Bai, neska batekin maitemintzea eta beste neska batekin maitemintzea eskubidea guztiona da. Primera lagunak. Ados mutilak, uste dut ikasi beharrekoa ikasten ari zaretela dagoeneko. Bai, dugu gorak eta tontolapikoak izan gara. Eskubidea zara eta